Pues Ocean House es un programa, una radiofórmula, ¿no? A mí me gusta. Radiofórmula musical y de entretenimiento. Eso es. Va a ser... Bueno, comenta. Va a ser una hora muy guapa porque va a ser de 10 a 11 de la noche antes de salir de casa, los sábados. Entonces, daremos un poquito de energía a lo que es el panorama de Vitoria, ¿no? Estamos aquí dos, pero somos tres. Está Yelchu, que es DJ Yelchu, yo soy Yosu, vendrá Dani también. Y intentaremos amenizarlo también, que no sea solo música, sino un poquito de... Un poquito de cachondeo. Eso es. Tiene que haber de todo. Será de 10 a 11 de la noche, todos los sábados en el 107.4. Opa, ahí, Ocean House. Bueno, gu Andoni eta Idergea, mediko egoiarra gea hemen Gasteizen, eta hasiko gea Joan Zikutara izeneko irratsaio bat iten hemen Alabedi. Tematika osasuna izango da, gure helburua da jendeari osasunarien inguruko informazio ematea arlo hontan boteretzeko eta bere osasuna hobeto kudeatzeko eta osasunarekin zeriko daukaten beste tematan sakontzeko. Eta, bueno, entzun algaituztu Alabedi baten, larun batetan 11:00-tik 12:00, eta asteazkenetan Alabedi 2, 10:00-tik 11:00. Bai, hori pixketan Andonik esan duna, saioko gea sakontzen eta, bueno, tresnak ematen osasungintza pixkat gerturatzeko. Hola, soy Jorge del programa La Conquista del Punk, que lo tendréis con vosotros los lunes de 2 a 3 y los jueves la repetición a las 12 de la noche. Y cuando conectéis con nosotros tendréis una hora sobre punk, básicamente, y todos los tipos de punk y subgéneros e influencias. Y intentaremos trazar un recorrido cronológico, pero como todo en el punk nos saldrá mal y será un poco fragmentario, pero es lo que buscamos. Os esperamos. Amaia eta Antxon gara, Alakatu programatik, aurreko urteko kantoia programa kamustu zaigu eta Alakatu programa berria atera dugu. Beste ordutegi bat izango da urten, eta ostegunetan 7:00-tik 9:00 izango da, eta errepikapena igandean 6:00-tik 8:00, eta kantoiari buelta bat eman diogu, Amaiak esan bezala kamustu dugu, pitin bat beste derivazio bat izango da, eta nola montatzen garen. Gizarte kontuak landuko ditugu, ere tertuliak aurrera emango ditugu, pasain urteko kolaborazioak igual tertuliak bilakatuko ditugu, eta, nola tratzen zaigun experimentu berri hau. Klask, Alabediko soul eta rhythm and blues irratsaioa, eta soul eta rhythm and blues irratsaioa denez, soul eta rhythm and bluesaren inguruan arituko gara. Nobedadeak izango ditugu hizpide, eta noski, historian zehar izandako soulman eta soul women guztiak, bere ibilbide musikala, eta noski, soula sortu zen eta rhythm and bluesa sortu zen garaiko egoera soziopolitikoa kontuan izango dugu. Klasken, eta guzti hau noski musika zoragarriaz blaituz. Eta berez astelenetan 3:00 da, eta errepikapena larun batero 4:00. Uso pasa, zango dela goizean ez daukezuna denbora izpidea ikusteko, arratsaldeko 6:00-tik 7:00 astelenetik ostiralera, uso pasa beti. Hori da, eta goizean loiteko aprobetxatzen duzuenok, arratsaldean bigarren aukera edukiko duzue, eguneko aktualitateari eskainitako elkarrizketak berriro entzuteko. Goizean atatzen dira usoak. Arratsaldean, harrapatzeko. 6:00-tik 7:00. Alabedi bat eta Alabedi 2. Nik eta Dorletak egiten dugu izpidea, astelenetik ostiralera, goizeko 8:30-tik 10:00, Arabako eta Euskal Herriko aktualitateari errepasoa. Nik zebrabidea egiten dut, arratsaldeko 4:00-tik 6:00, astelenetik ostiralera,
Alabediko uinetan entzuten da, baina egiten dugu baita ere Arrosako beste irratietan, Arrosa sareak ekoizten duen magazina delako. Magazina da, aktualitateko kontuak, baina baita ere kultura kontuak izate ditugu izpide, kulturak ere pixu handia ukitzen duelako Zebra bidean. Astelehenetik ostiralera, 4:00 eta 6:00 Arrosa sareko irrati guztietan edo gehienetan behintzat. Bueno, nik Sueltalaoia egiten dut. Sueltalaoia da irratiko gaztelaniazko magazina, goizeko 10:00-tatik ordu 2:00 emititzen duguna, eta 4 ordu dira, eta 4 ordu horietan gauza asko sartzen dira. Eta, esatea aurten ditugula atal berri batzuk, musika atal hasiko dana azaroan, eta iaz hasi izan aia da serien ingurukoa.